Aintzina! Egunon! Egunon janon nereak. Ongi! Bai? Ago jauna? Heldu ginen eskolari buruzko emaitzak bazin nintuen ez. Horrentzen ateratzen ari naiz. Ah, Beraz, ongi. Ikusi nahi baitu zuen? Bai, bai. Pasa zaitezte, ordenadorean ikusiko ditugu. Zira lan inkutsia? Ara, hemen ditugu beraz, hizkuntz gaitasunaren emaitzak iparraldean. Hiztunak 3 zatitan sailkatu ditugu. Euskaldunak, euskara mintzatzen baldin badakite. Erdi euskaldunak, euskara mintzatu pixka bat edo ulertzen dutenak. Eta erdaldunak, arruntz frantximentak direnak, ez dutena deus ulertzen. Diagrama honetan, eskualdunak eguneko 27 ez da anitz, Erdaldunak atik eguneko 74. Bai. Hori iparraldeko bataz bestekoa da. Orain, iparraldeko mapa ikusiko dugu. Mapa uneso egiten badiozu, ikusten duzu Lapurdi barnealdean eguneko 30 euskaldunak direla. Nafarro berean eta Siberuan eguneko 74. Ikus dezagun orain, hizkuntz gaitasuna adinaren arabera. Adintzailak lerrokatuak dira. Zutabe bakoitzean erdaldunak gorriz dira, erdi euskaldunak berde ilunez eta erdaldunak berde argiz. Iparaldean iziarriko gain behera agerida gazteetan. Eskualdun zaharrak eguneko 37, helduak eguneko 27, gazteak eguneko 11. Gaztetxoetan eta horretan baote da eskuara dakienik? Bai, araiz. Eguneko 15 badoaz ikastolara edo eskola elibidunera. Zerbait dakitenen kopurua handitzen ari da gazteengan. Hegoaldean aldiz, euskara petik gora doa. Euskaldun zaharrak eguneko 29, helduak eguneko 21, gazteak eguneko 33 eta gaztetxoak eguneko 45. Bestalde dakigunaz, egia da haur guztiek euskara ikasten dutela eskolan. Hemen, zaharrago eta eskualdunago gara. Han, gazteago eta eskualdunago dira. Ez da zuzen. Hizkuntz politika on bat bagino iparraldean ere gauza bera litzateke, baina horretarako prestote gara. Diagrama honek hizkuntzen erabilera erakusten du. Nor ari den beti euskaraz, edo bi hizkuntzetan, edo erdaraz. Euskaldunek beren hizkuntza erabiltzen dute, bereziki familian, lagun artean, merkatuan. Burasuek beren seme alaberi baino eskora gehiago erabiltzen dute beren aitamekin. Eguneko 37 eta eguneko 56. Ez da molde ona eskoraren aitzinarazteko? Eta zein euskara gutxi egiten den gizarte harremanetan. Zerbaitxo herriko etxean, biziki gutxi ospitalean, euskarak hartzeluke legezko onarmena hegoaldean bezala. Hemen agerida euskararen aldeko politikaren beharra. Baina horretarako prestote gara? Nik uste baietz. Diagrama honek erakusten du euskarari buruzko gogoa. Gorriz, euskararen alde direnak, berdez, asolagabeak, eta berde argiz euskararen aurkakoak. Gogo honekoak eguneko 29 dira. Eta gogo txarrekoak eguneko 12. Guk irabaziko dugu ia sartzen bagera. Badugu zer egin, eguneko 39 asolagabeak iatzaharazteko. Euskaraz bizi kanpaina antola bagineza, hizkuntz politikaren hastapenan izateke. Agian ba. Baikor izan giten eta ez ezkor. Agian ba. Euskaldunen gainda, euskararen geroa segurtatzea. Zer, ez hau ziduri? Hau. Ixilik zizte. Ez, ikusi duzionaren ondotik.
Eusko gudariak gara Euskadi askatzeko, gerturi daukagu odola bere alde zenbateko. Eusko gudariak gara Euskadi askatzeko, gerturi daukagu odola bere alde zenbateko. Irintzin bat entzun da mendik ondorean, guazen gudari danok ikurinen atzean. Irintzin bat entzun da mendik